Bueno, arratsalde on danoi eta ongi etorri udal osoaren ohiko bilkura. Janire favorez, atie pixketizte mazu irutxu zapegin pelota nahi dilata zaratie. Vale. Orduan, gaurko eguneko lanzerrendan, lehenengo puntu daukeu, aurreko bilkurako aktaren onespena ala badagokio. Iraiako eta lauko aktie bialdu zatzute, ez daki bat ematek zoz ezateko dauken, ez? Bale, orduan, onartutzat ematen da. Vale. Biharrengo puntu daukeu, kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko 3 zenbakidun espedientearen hasierako onespena. Bueno, dakarreu kreditu gehigarri bat, hau da, gerakine ibilite kreditu aldaketa bat eiteko, eta, kasu hontan da, gerakine ibile 300.000 eurokin, eta partida bat sortzie, basarri bideen inventasue eiteko. Bueno, elizitazio atatzeko partidi eukitzie komeni da, lehen urtetiken txertauzan, baina ja harekin ezin dugu ezerrein, eta orduan, ordenantza fiskalan, negoziaketatan ibili ginen inda, azkoitia bai taldiek eskatzezun, basarri bideen inventasue, eta tazi ere jartzieko meni dela, onai debela behintzet, eta guk hartu genuen kompromiso izan zen, partidie urriko plenun jarriko gendula. Eta orduan, horitxi dakarreun kreditu aldaketie. Zerbait izateko? Bai, udal bezala baserri bidien inventasua egin deotie, beharrezko dela uste deu, baina jakinde teknikoki esan dela, honi buruz aurretik ondo itzen berdala, uste deu ez dela momentu hau partidie jartzeko eta azten ingo gea, ze aurretik lanketa bat itxi beharrezko dela uste deu. Ezkarrik asko Janire, Joakin? Bai, hirugarren aldixe da, basarri bideen inventazio itxeko dirue jartzea guzela, eta, orain gune guk baietza emango xo, eta, engon gerakina ez da guten. Urte eta erdi pasatxo dauzkeu, baina aldixe bukatzeko, eta txantxarra izango basarri bideen inventazio hauen, ordenantzi ere onartu, eta basarri bide zaitzen hasteko. Ezkarrik asko, nik ustez zaitu itxeiela. Orduan, beste gauz bada, beste era batea. Azier, zerbait izateko? Ez dago ez gehitzeko bakarrik usea duz gaudela eta baizko bozkako. Bale, ezkarrik asko. Orduan, bozketa jarriko deu, aldeko bozkak, abstentzioa, Unai emaitza? Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta Azkoitia bai, abstentzioa PSE, beraz, onartuta. Ezkarrik asko Unai. Hirugarrengo puntu daukeu, kreditu gehigarrien bidez, kredituak aldatzeko Zubiaurre Elkargune Institutuaren 2 zenbakidun espedientearen hasierako onespena. Aurreko puntu udaletxeko kreditu aldaketa baldin mazan, hirugarrengo puntu hontan daukeu elkarguneko kreditu aldaketa bat. Eta, gerakinetiken, urtin hasieran partidea ulengo urtin jarri gendun, eta ingenun txertau, urten lan hauek eina alizeteko. Proiektuk eta nolako lanketien, pixke luzain da, eta aurrekontu ikusite dao, eta proiektu ere inde dao, baina momentu hontan lizitazio atatzen baldin badeu, 2008-tik txertauteko partidikin ezin deuen. Orduan, komeni da partide berri bat jartzie. Horren nahi du ezan, lehen urtetik txertautekue, gerakinea jungoala. Orduan, planteatze deuna horitxe da, gerakine ibiliez, 120.000 euroko partidie jartzie, elkarguneko teiatuko obrak einalizeteko. Batik bat, dao ze ikusixe, kantxako gaineko luzeroko horko, ez dakiz, fibra o polikarbonatu, ozta izeinkoan, plantxa transparente hosek, baina hosek doblekuko die, da emateunez azkeneko zean kapa bat jahanda dauke, orduan komeni da lehenbailen hori dana aldatzie. Orduan hori, gehi, kanal horietan eta dauden itukinek baite espako inguru hortan eba daude eta osedanak zuzentzeko izango litzezke proiektu bintzeta ala dago inde. Orduan 120.000 euro gerakine, esan eta bezala, ibiliez hortako izango zen. Bat ematek zozateko? Bai, laun hauek egi berrezku da lehenbailen, hasi que ados. Ezkarrik asko, Joakin? Bai, 120.000 euro diru desentea, baina, zu izan dezun ere mugosetan itugine eta baldin maure, konpondu merko eta gure baiezko mango xaula. Ezkarrik asko, Azier? Guke baiezko mango xaula. Bai. Ezan berdeu, eraikin honek urte batzuk bauzkela. Berri seintzalare
15 urte pasaudie, eta zarrak, ez den nahi pentsautia zenbat urte dauzken nik ez dauke kalkulue burun. Eta zandetan bezala, zati handi bat behintzet eraikin zarran partea jungo litzeke, gize da ezpata geroku dila, baina ezke horrek 15 urte dauzke, orduan eraikinek eikie ondo da, baina denbori hartzen dikustenera, mantenurekore diru gexo eskatze be. Vale, orduan hori esan da, aldeko bozkak, aho batez onartuta. Laugarrengo puntue daukeu, Iraurgi Lantzen Sozietate Anonimoaren garapen agentzia berrantolatu eta Urola Erdiko beste herrietara zabaltzeari buruzko lan maila sortzeko konpromisoa onartzea. Hemen esan berdet, konpromiso hau iraileko plenoa ekartzie komen izala, baina ez da akordaurez nitzelain gai honekin, eta orduan, ohiko plenoa ekartzie pentsa deu, naiz da ez ohiko bate eduki deun ordenantza fiskalatiken. Orduan, protokolo hau, ezan Iraurgi Lantzenen, behintzet bailarako 6 herriteko udaletako plenotatiken pasatzeko asmue daola, nik dakitenez Laurin pasauta dao, bosgarrena zalantzie daukeu, pasaute da noez, ez dut konfirmau, baina, atzenetako gea hau pasatzen. Orduan, horren ondorixue da pixket, hitzarmen hau, zauela pentsaute, iraileko plenotik pasatzie, eta hitzarmenin jartzeu, urrixen lan mase osau ingoala. Pixket guk gaur onartute, urrireko ja 3 egun gelditzeie, 2 egun gelditzeie, eta saia izangoa, baina, azarun zier, badaukegu azmue, lan mase osaitzeko. Eta, ikusiko deu zerta emateiun, bere garaxen, garapen agentzia azkoiti eta azpetiko udalak sortu zeben. Eta, zeztu egon da hor, batzutan, egon da, beste batzutan ez da egon. Eta, nahi deuna da, zeztu, Aizerna Zabal, Beizama eta Errezilekin, Lau Herriosekin, Askoiti eta Aspetikin batea, Seiro juntau, eta ikusi, garapen agentzi honek ze forma auki berdun, Herriosek sartzeko aukerie baldaukeben, ez daukeben, orduan hori dana lantzeko protokolo xume bat prestau da, bilera hortan 6 alkatiok egon ginen, eta protokolo horri geure adostasune eman ginen, baina bai ikustezan, inderra amateko komeniko litzekela, pleno danetatiken pasatzie, eta esan detan bezala, azken urrena gea, plenoti pasatzen, eta hoxe da, dakarreuna. Ez dauke inungo, zehaik, da, lanmai bat osatzie, hortaz hitzeiten azteko. Iraurgi Lantzeneko teknikasek eukiko jo bide lagun, pixket, dinamiki eta jarraitzeko, eta segurazki, kanpo aholkularitzaren bat eukiko deu, lan hauetan lagundua lizeteko. Ez dakit, Janire? Bai, bertan jartzen bezala, protokolo honen helburue aldien arteko lankietzako esparru bat ezartzie da, beraz adoz. Eskerrik asko, Joakin. Bai, zego izan dezu bezala lehen hori zeztu ontzan, hemen zartute, gaur egunin ustez zeztuko enpresai eta beste herritxik isitako enpresaire laguntzio aholkularitzi ematezako, Iraurgi berritzenetik, eta emate guintzet, lan bai honen helburu garrantzitsuna dela, elkarlan hori arautzie eta albaldima bentzet indartzia. Guztixo inongo erauzpenik jarriko eta konpromiso honen alde, bozkako gula. Eskerrik asko, Asier? Bai, gure partetik gena esan, garapen agentzi eskualde bezala garatzi importante iruditzen zaugula, eta zentzu hortan koordinazio lan bat, mai bat osatzie, eta aztertzi zein leiken eta nola aktibo leiken, interesanti ganez, izku euskako dula. Eskerrik asko. Bai, asmo horitxi da, esan duztuen bezala, da pixket antolatzie, eta zer eta jokau berdeun parte ez dien Herriosekin, zer eta arautu berko genduken, zer eta inberko genduken lana pixket danok garbi eukitzie. Orduan bozketa jarriko dugu, aldeko bozkak, aho batez onartuta. Eta printzipioz gaurko bozketa bukaudie, eta bosgarrengo puntu daukeu behinbeineko onezpenen berri ematie, eta behinbetikoz onartute gelditzeie, 2008ko ekainaren 25ean udalbatzak onartuta eta alegazio horik egonez denez, behinbetikoz onartuta gelditzea, kredito gehigarrien bidez kreditoak aldatzeko Zubiaurre Elkargune Institutuaren bat zenbakidun espedientea.
Eta baite, 2008ko uztailaren 23an udalbatzak onartuta eta alegaziorik egonez denez, behin betikoz onartua gelditzea, hainbat eraikuntza, instalazio eta obren interes bereziko edo udal onurako adierazpena honestea eta ondorioz zerga horren 22. A artikuluan xedatzen den 185ko obaria. Orduan, bueno, bi erabaki hauek erakusketa publiku neondie eta alegazioik euki ez dituenez, behin betikoz ja onartute gelditzeiela. 6. puntua pasatzea, aurrekontuari buruzko informazioa, gero bezala bialdu satzute, aurrekontuen exekuzi zuen hola dikun, bai zarreratan eta bai gastutan kapituluzka, eta beti bezala, erozein zalantza eukiezkeo, bai kontu hartzaietza, bestela alkatetzare etortzeko gonbidie luzatzei zutet, inungo zalantzaik eukiezkeo. Eta pasatzea 7. puntua, galdearreguak, batematek, Janire, Joakin, Asier, ez, bale, 6 eta 13 minutu, eta 4 den dinin, bukatzet, 11, bale, eta 11 dinin, bukautzat emate dugu gorko, eskarrik asko da nahi.